El siguiente ponente viene directamente de Legazpi. Legazpiko udaletik dator urrengo ponentea, Fernando Aguirre, udaltzainburua eta mugikortasuna arduraduna. Es jefe de la Guardia Municipal y responsable de movilidad. Kaixo, egunon. Nik ere behizi eskerra eman, gonbidatua izateagatik parte hartzeko mahai honetan, eta ez daki referente bezala, baina behintzet kontutan euki horako Legazpiko horako garri txiki bat ere, bere pausuak eman dituelako arra urtatik. Aurrekoak esan duten bezala, beraiek ere esperientzitik hitz egin duten, nik ere esperientzitik hitz egin dut, gehien bat. Legazpi nire horretik beste tekniko batzuk egon dira eta bereziki Agenda 21ko arduraduna Ima Hernández eta Ane Mendigoeta landu dutenak gehien bat gai hauek edo behintzen nik bizikleta eta Legazpiko edo Legazpi herri jaraiago edo behintzen kale eta jendeak seguru ibiltzeko bai oinezkoak eta bai txarrinarentzako hortik landu dugulako. Egia da, beti esan da, gauza guztiak modu batea edo bestea dana asmatuta daudela, baina garbi ikusiko dugu, garbi ikusi da hori horrela ez dela izan. Bintzak gure kasuan, bere momentuan estudio bat agindu zenean enpresa batei, GA21 enpresa batei, auzo bateko, auzo bateko birmoldaketa egiterakoan ze modu edo ze era egon zitezkeen, planteatu zigutenean, bi aukera ezberdinak konturatu ginen, alde batetik nola lanak egiterakoan era ezberdinak direla. Gauzak guztiak ez dara esmatu. Poliki jungea, medio ekonomiko gutxiekin eta imaginazioekin, helburuak eta azken finean heltzeko toki batetara era ezberdinekin eta askoze alaiago eta agresibitate aldetik gutxiago jokatuz toki berera iritsi gea. Eta hortik hartuta fiskat helburu hori gu jungea eta baita ere esperientzia ikusita munduan zehar nolako esperientziak egon die alde hortatik, hor daukazu Nova York kasuan, eskerraldean daukazu irudia, lehengo irudia, ondorengo irudia, lau aldaketak txokin ze lortu dan eta zer egin dan, hor ikusten die, gero urrengo argazkian ere ikusten die, bakarrik jokatuz, mobiliariokin, jokatuz, margoketarekin, kostu oso laurarekin, ze abantzek eta ze gauza lortu dian. Eta hori, Legazpi kasuan hori ikusten irudiak, hemen dara bi aktuazio konkreto egin direnak, askoz segurago bihurtu digutenak, bai kalea, bai bidugurtzeak, eta bai zonalde guztiak, oinezkoak askotan, beti segurtasun falta hori ikusten zantokietan. Eta azkeneko, Legazpin azkeneko aktuazio fuerte xamarra egin dena da, hau kale nagusia da, konkretoki, hori printzipio lehenengo fasea egin zen, bukatu da, oain dela 5 hilabete, 6 hilabete konkretoki, eta ikusten duzun bezala, da kale bera, bizatitan eta alde batean, urbaniziko obra galanta egindakoa, eta beste kasuan ikusten da bakarrik margoketarekin eta horrelako faltadio oraindik bai banku batzuk eta horrelako jardina batzuk jartzea, beko irudian helburu berdina lortzen da. Kostea, esaten da bezala, 0 eta bestean kostea, niko importantea. Eta hau dena, zekin lotuta dijo? Hau dena lotuta dijo proiektu bat du barrean eta hor Legazpi bai apustu egin du Denontza kalean proiektu barruan gida bat egiten ari da eta ja bukatzen gaude udal sarea 21ekin eta berremurunea proiektu barruan diru laguntza jasoz gia hori bilatzen egia. Gia horren barruan ikusten duzue irudi ezberdinak. Bilbo kasua Donosti aktuazio ezberdinak eman dienak. Zarautz, eta horrekin lotuta ikusi dituzun, zeintzu edo nondinoa gatoz, filosofia egiterakoan gauzak,
ikusten dugu plan hortan, gaur egun Legazpin ditugun bi bidegorri edo txerinaren bideak. Bata gorria, goiko auzoak erdigunekin lotzen duena, eta gero bea, bekoa, Zumarratik Urretxutik datorren bidegorria erdigunea lotzen dutena. Eta urdinez, azaltzen die, ze aktuazio konkreto egon die, edo nola jokatu dugu toki batean, zona batean eta bestean. Ikus dezakegu hor, 500 metroko tramo batetan, 3 modu ezberdinak planteatzeko bidegorria. Alde batetik, lehenengoa, segregatua eta babestua, argi eta garbi ikusten denez, hor gero, hori bukatu ondoren, pasatzen dira bigarren fasea, segregatua, baina babesirik gabe eta bi norabideak alde batean, eginez, eta ja, 3. fasea dana, ari nahi hitz egiten, 500 metro berdinari, dana lotura da, Hemen ja, pasatzen dira, azkeneko 1 metrotara, ematen diogu beste lotura, beste erabile bat, zeren eta kasu honetan, posibilea aldetik, ez daukagu aukerarik norabide bakarra kale hori bihurtzea gaur egun, momentuz, eta eman zaion irteera izatea, konpartitzea, kasu horretan bide erdian, markatuz, kasu honetan, bidean. Argi eta garbi dago, hemen segurtasuna mermatu behar izan dugu, modu batea edo bestea, eta beti garantizatuta, zona horretan trafiko aldetik dala trafiko barrukoa bakarrik. Eta hori ikusten daia irteera nondino badi joan. Horti ja, irteera da beste bidegorria segregatu batera eta bukatzen du kiroldegia. Eta hau daia, azkeneko esate bateako, Urretxu Zumarratik datorrena eta gauza berdinen duguna. Zuzenen dako rekla hori, bukaera dakago hor, eta ia sartzen gea erdigunerantz formula berdinarekin. Eta gutxo gara, hau da pixkat, Legazpi aldean, edo Legazpi jokatu dugu azkeneko 3 urtetan egin dugun planteamentua. Ez dakit erderaz hitz egiteko...